Kontuak eskatzen badizkidate, esanen dut ez dakidala kontatzen. Oraindikan ez dudala ikasi. Bita bi, lau direla. Zein bat diren eskuan atzamarrak? Amar ala hogei. Esanen dut ez naizela. Inoiz kontuan erori. Ez dakidala gezurrik kontatzen. Ez dakidala kontu zibiltzen. Baina ala ere, Begoñako erloioan zeiak direnean, urbiko zelaian, begiak zabalik, zortziko bat espainetan, gizonon bat banintz bezala, afusilatuko naute. Ka, nik ere, badut nire egia, eta bankero jaunarenak bezain bat, edo baino gehiago balio du. L. Biantzea kuadratzen dut, eta nire poesiak kontrako partidarik ezpadu ere, ikusten dut. Nola datorren urterako, esperantzazko existentzia handi bat, dudan. Janarietako eta edarietako prezioak. Kariotzen badira ere. Egiak esateko negozio honi, malkarrotera joaten, utziko ez diona.